goizeko zeiretan jaiki egiten zen. Goizeko zeiterrietan, azten zen dinbidan ba, maluz joka. Zua piztu, berotu egin behar zuen pieza, eta azten zen dinbidan ba. Eta benetan plazerra izan zen, berarekin lan eitia, berarekin egotea, ez da zen niretzat ez zen lana. Gainera oso atsegina zen, kontularitza, eta oso ondo, eh? Oso ondo, bai. Bai, ba, berakin egon ginean, ba, ez dakit, hiru lau bat aldi, bai. Bere etxian, Marko Etxeberri baserri zean zana, bai. eta gero neritoko jatan, berakin on jokan, ba, bera, laro eta mar urtekin lagazeban, ofizioa, uste dut, eta on jokan orduan txebe, ba, horrezko ditzara baserri batera, ba, biso joan ginean, bera perratzera, ba, behi batek hankan kaskuan min bat hartuta zeukala, eta ba, egon ginean, oseak, ikusi neban baitxa lanian zuzenian han bertan. Lan zaila zen, oso zaila, berari asko gustatzen zitzaion. Zezan pertsona bat oso humila alde batetik, baina bestetik oso duina. Eta asko maite zuena bere ogibidea, ez da? Eta gainera zekien hori transmititzen. Me llamo José Ángel Barrutia Bengoa y soy miembro de Arrasate Ciencia Elkartea. Formo parte en ella como aficionado a la historia. José Mari Bele de Mendizábal naiz. Aramaion jaioa eta Arrasaten bizi izandako aspalditik. Lan egin dut Unión Zarrajeran 20 urtez. Xabier Bengoa Leibar, Arrasaterra, Arrasate Zientzia Elkarteko kide. Bueno, Carmele Barandiaran naiz, Vicente Barandiaranen alaba, zazpi seme alaben artean bigarrena, neskatik nagusiena. Nere izena da Lide Oregi Arregi. Ni Iñaki Arana Oregi naiz, eta oindala mabi bat urte Burdina Errementariak eta Perratzailea liburua publikatu ginuan. Iñigo Arregi naiz ni, eta naiz eskultorea. Soy Nerea Lustiza, soy historiadora de Eibar. Oier Elordu Goienetxe naiz, gazte errementari bat. Bueno, Isabel Aramendia naiz, museo industriala hemen Arrasaten garatzeko ardura izan nuena. Jose Antonio Azpiazu naiz, historiagilea eta Arrasate inguruan, 16. mendeko altzairuaren kontuak aztertu nituen, aspalditxo baten. Bien, las principales zonas de extracción de mineral de hierro se localizaban en la ladera de la Peña de Udalaitz, concretamente en su zona guipuzcoana y en la ladera este, en la zona conocida como Saraa. Es un topónimo que se ha conservado hasta el momento actual desde los tiempos históricos de la extracción de hierro. San Valerio Cofradía sortzen da in zuzen ere, ba, Zara. Zara eta udala magaletan zeuden mehatzeen kudeaketan nolabait zera, ez da, arautzeko. Berarekin, Mondragon 1260an sortzen denean, ikuste dut ordudanik Arrasate sartuta dagoela. Erabat, murgilduta dagoela, erabat, hain zuzen, industriaren garapenean. Badako ziur bat. 1262an, Arrasaten lantzen zen Burdina. Baina noiztik? Gizarte bizitza ere, ezen egiten orain ulertzen dugun bezala Arrasate, hemen daukagun konfigurazioa, baizik eta San Valerio eta Meatzerreka ondoan egiten zen bizitza. Ferixak ere han egiten ziren eta mugimentua han egiten zen. Gremioak, oixe, masukariak, masuka, nolabait
herreros dela, ba, nolabait burdinolotan eta ibiltzen zirenak. Ba, nolabait lehenbiziko transformazioa, raia eik ez zutenak, raia lan ez zutenak. Gero, nolabait tiraderak eik ez zutenak, baita ere tiradera pila bat agertzen dira hemen. Eta askotan ferreria izena, baina ferreria izena hori nahaztu dintik eta esan dute. Ez dakit Arrasaten hainbeste ferreria ez. Ferreria egongo esango ziren 6 edo 7, bi burdinezkoak eta besteak altzairuzkoak. Arrasateko altzairua esan nola nahikoa. Arrasateko mehatza zen oso desberdina, oso aberatsa, oxigeno asko zeukana, eta horrek baldintzen zuen edo posibilia egiten zuen, ba, burni normala, arrunta, atera gabe, ba, altzairua teatzea. Eta altzairua dauka berezitasun oso nabarmena, dala oso fuertea, oso gogorra, baina baita ere flexiblea. Aquí en Mondragón se le aplica la tecnología indirecta, que tiene una doble, un doble proceso, mucho más elaborado, mucho más trabajoso, más costoso también, pero al fin y al cabo lo que hace es que el material tenga una calidad mucho más alta, y por eso se aplicaba a aquellos elementos que requerían de un material muy bueno y también delicado. Como dice Garibay en sus memorias, posiblemente el acero de Mondragón era el más recio del mundo. Aquello acarrea pues que tienen que fabricarse armas, tanto arma blanca como ya también el arma de fuego. Y aquí es donde interviene el acero mondragonés del Udalaitz o Udalatz. Plinio Sarra, lehengo gizaldian, esaten du Kantauriko itxasertzean dagoela mendi oso altu bat, barrutik harrigarria burdinez beteta dagoela. Urrezko garaia, 16, 15, 16, 17 zati baten garaian egon zen. El siglo XVI es el siglo de oro español, y por lo tanto, una vez de haber descubierto y conquistado las tierras americanas, todo el dinero que viene de América viene hacia España. Bizimodua Arrasaten orduan oso aberatsa. O sea, gente aberatsa zegoen, negozio izugarriak egin zituzten. Zergatik, ba, aholako altzairurik beste tokietan ez zegoelako, salbuespena, ba, Milan, zazitxekean. Dudarik gabe ezin daiteke ulertu Arrasateko industria burdinik gabe. Entonces, tenemos un siglo, el XVII, que es totalmente decadente. Para entrar ya en el siglo XVIII, además, cambio de familia, de dinastía, de los Austrias, cambiamos a los Borbones, y ahí es donde hay otro cambio también generacional, general, económico, social, y aquí también pues tenemos problemas económicos. La Real Fábrica también va decayendo, cae. Los gremios están ya destrozados, digamos, la situación es muy mala. Halako batean, bi belaunaldi pasata gero, erabat galduta. Hasi ziren egiten, baina etzen, burnia ateratzen zen, etzekiten egiten hainbeste Arrasatearrek lehen jakitzekitenak. Aita gainera menperatzen zuen eskubiekin lan egiten zuen. Zein eskerra zein eskubia oso ondo, erabiltzen zituen oso ondo. Gigitixak ere bi moetakoak, batzuk txikiak, kirten motzekoak, oie, belarra garoa eta hori ebakikutsua, baina beste batzuk asko bezendoagoak, kirten luzeagoak, eta hori mendia garbitzeko erabiltzen zirenak. Segak ere ikusi izan ditut, segak ere zorroztu egiten zituen, edo apurtu egiten ziren, orduen konponketak egiten zituen horrere, eta horiek.
eta tallarria ni akordatzen naiz, ba, zutaixa, eta auspua, hola sokiak ine tiratxekua, eta beste... Unguria. Ah, bai, unguria, eta horrekin ondo akordatzen naiz. Han ja bazegoen hainbat gauza, oza, desberdin ezen. Han bazuen baita ere martillo pilon bat eskatu, erosi zuen, eta zulagailuak ere, bueno, tresna desberdin, ea makinaria, hasi zen makinaria sartzen. Han itxezeben asko, basarriko, ba, ez dakit, gauzak eta zorroztu be bai, eh? Osea, gauzak ba aizkoria, ba zorrostera ero konpontzera ero dana dela. Eta gero beste gauza bat itxe zemena asko, ni ondo akordatzen ez horrekin, ilantak. Basarriko karruen dako arotzak itxe zituen erruberak ekartze zituen. Eta gero ilantak ari ipintzeko itxe zeben zerien, bai. Eta antailarrian. Piezak izaten ziren, bueno, ekartzen ziren burdinak edo igeltzairuak izaten ziren luzeak, 4-5 metrokoak eta loditasun desberdinekoa. Orduen, ura moztuen behar zen, ze pieza egin behar zuen araura, neurria hori. Orduen horretarako laguntza behar zuen aitak eta Luzmarik laguntzen zuen. Normalian, errementarixa eta perratzailea pertsona berdin egiten zuen lana. Orduan, dana zeuken euren zutaixa, eta orduan zutaixa aukitzerakoan, ba, eron, askia, auspua, horre dana, ezta? Eta gero ziren erramintza konkretu batzuk, berezi batzuk, perratzaile lanerako. Eta perratzaile lanerako, adibidez, Vicente Barandiaranek, berak esate zen, hau, hemen daukan nik nire botikina. Botikina ditzezotan, bere maletatxua zeukan, da hor zeukan, eta batez be pujamantia, eta pujamantia esan kaskua, osea, ganauan hankan, oinan, kaskua da askazala. Baina kaskua ganaua dauka bi behat. Zaldisa berriz eta astua bakarra dauke, baina ganaua dauke bi. Orduan, bakoitzai bere perria jartze jakon. Orduan, pujamantia esan kaskua askazal hori gaztatzeko. Gaztau itxen zan, ze, hasi itxen zan, denporiakin da orduan, gaztau itxe zeben, eta lehenengo gauzia pujamantia erabiltze zeben. Bueno, aurretik, terra baldin bazauzkan kentzeko be, tenaza porrika bia ziren, tenaza porrika diaretxe sortzen erak, alde bisetara. Ta tenaza edo porrika hiru bat mota desberdin erabiltzen zeben, segun eta perratzerakoan ze momentutan zen. Batzu ziren etalatzeko perria, perrasarra, hiltzak etalatzeko, beste porrika batzu ziren berriz rematxatzeko, eta beste batzu ziren askazal puntia be mozteko. Orduan, bako ziren espezifikoak. Eta gero beste gauza bat zeukena, hola, bere zixa esan, maiukia erabiltzen zeben, ez da? Maiukia, baina zeukan, ez zeukan bi aldetako maiuka, baizik eta alde bakarrekoa. Alde bakarrekoa. Hitz egiten ari garen honetan, ez da, teknologiak oso azkar revoluzionatu duela. Asko eta azkar revoluzionatu du, ez da? Eta horren ondorioz, ofizio asko eta asko, ogibide asko desagertu egin dira, ez da? Hoien artean, ba, errementariaren adago, ez da? Baina guk izugarrizko sortea izan genuen, 2000-garren urtean, oraindik bazegoela, pertsona bat artisau erara burdina lantzen zuena eta berazen Vicente Barandiaran, ez da. Baserri munduen eta baserrien hasite eta ikusite hango gauzek eta ba, beti ukiote ba, bai etxeak, bai aperuek edo zelan
egin izan diezen edo ez, bai badana ez, bai burriek asaka edot, bai egurre edo harrie edo beti interesatu azte antropologie, gizakiek erabile dauena beraren inguruen, ba domineteko edo horregatik izan zen, hori izan de azikera, vamos. Niretzat burdina betidanik izan dalako material bat oso gertu eukidotena, ez? Gaur egun esate baterako erabiltzen dira asko ba, polimerua, plastikoak eta hola, baina ni txikina nintzanean eta nire iturriak eta beti burdinezkoak izaten zian. Eta haren bitartez ezagutu nauen nire maizua, maestrua, dela Luis Padura Elorza. Da horregaitik, arek hartu azten ba, besoak zabalik, da dana erakutsi azten oindela hamar urtetetik gaur egunera, da, bueno, da, hau du ofizioa, eta beti ikastiten osuz beti, orain hilartean ikasten gauzen ofizioa da. Nik ikusten dut, beti dani lotuta egondala burdina Euskal Herriakin, ez? Ni kanpora joaten ezenian eta erakusketak itzen ditzurenin hemendik kanpo, betik esaten dute, ba, artista euskalduna eta burdina lotuta dagoela. Errementariok beti ukidugu, bo, errementariok artisauek beti ukidugu, bezaiz, bo, beti, o, atzenengo aldi hauetan beti ukidugu bizitzaia. Burdinen atzean beti kultura bat sortu da, ez? Eta nik usteotan dana lotuta dauela. Gure kultura burdinakin. Kontuan izan da Arrasateko bilakaeran industriak izan duen garrantzia, azken finean ondare industrial hori berreskuratzea ez, izango litzateke gure memoria kolektiboa berreskuratzea, ez da? Nik uste dut ondorio logiko bat izan zela Union Ferrajera, hain zuzen aurreko mendeetako industria garapen batetik etorria edo sortua, ez da? Eta gainera, nik uste dute Union Ferrajera hartu behar dugula mugarritzat, hain zuzen behar den bezala Arrasateko historia industriala ulertzeko. Historiak gorabehera handiak izan dituela, esan dugu, Arrasate lurrez behar bada ez da oso aberatsa Gasteiz ingurua eta Araba ingurua, gari eta ardo koteko eri, baina hemengo herri guztiari hori gertatzaia. Gero industria sortzen da eta golpean aberastu ikin da. Desagertzen da eta ba, pixka bat pobretu ikin dira. Txiro garai bat etortzen da eta gero ba, industriakin berriz ere aberatsa. Gaurko krisia ere, ba, nolabait, etendura horren barruan ikusi beharko dintzeteke. Holaxe dira, holaxe da historia, ez dakit zerbetako ahal idun historia, baina erakusten digu ba, gauza gora eta bera ikendutela eta onartu behar direla. Bueno, oroitzapen asko, ez da. Baina nik esango nuke sarritan aipatu izan dudana. Nik oroitzapen baino gehiago nik esango nuke nire txiki txikitango Arrasateko kolorea. Kolorea grisa. Kolorea grisa. Hemen seguramente ondorio bezala, gerrak utzitako lastasunaren ondorio bezala, nik uste dut hemen, eta gero baita ere Europa, esango nuke, Europaren egoera ekonomikoa ere hori aztertuta, hemen Arrasaten produzitu eta produzitu egiten zela. Ezta? Beste erako ez zegoela aukera hundirik, eta orduan, ba, ardatza hori zen fabrika, lana, fabrika, eta beste gauzetarako aukera gutxi zegoen. Ezta?
hitz egiten eta berak proiektua ezagutzen duenean eta ba oso ondo iruditzen zaio, egunen batean bere tailerra museo horren zati garrantzitsu bat izatea, ezta?